Egun ondan hoi eta lehela eskerrak emon gaurko prentzaurreko honetan parte hartzearen, eta zelan ez eskerrak emon baitxebe Busturialdeko udalerrietako alkate eta ordezkari guztioi. Gaur aurkezten dugun ekimen edo hitzarmen honen ekitaldi honetan parte hartutiarren, izan be oso garrantzitsue da gaur agertzen dugun bateratasun hori dalako hitzarmen honek bestiek beste balizuen ipinten dauen ardatzatariko bat. Nik azpimarratu gureko neuke gaur hemen aurkezten dugun hitzarmen honek azpimarragarrizek dizen hainbat aspektu dako zela, ezta? Baina, apurbet atzera begirada bat egin gureko neuke, atzera begirada horrek laguntzen dagoelako egindako ibilbide balizuen imitzie eta ibilbide horretan ikasi dugune eta egingo dugune be azpimarratzie. Gogoratu behar dugu 2013an hasi ginela gaur hemen aurkezten dugun lanketa honegaz, hau da gazteria arluetatik gaztientzako politika integralak lantzeko lanketa horretan. Orduen 2013garren urtien, dala urremendi bitxartez edo dala udalerrizetako gazteria zerbitzuen bitxartez, apostu bat egin gendun Gaztedi Busturialdea ekimena martxan ipiniz. Ordutik ona esandako moduen lanketan sakonduz joan gara, eta lanketa sakontze horretan argi euki behar dugu ekimen desberdinek martxan ipini dugu zela, baina ez hori bakarrik. Gizartia azken baten eraldatzen dau, gazterize berabe eraldatzen dau, eta eraldatzen gagozen einien gure beharrizanak be aldatuz doaz. Horrek, zer esan gura da, 2013tik ona, esperientzi bat hartzen joan gari zela, eta gaur, hemen bagago zen, horregaititala. Ibilbide bat egin dugulako, ibilbide horretan ikasi egin dugulako, eta ikaste horrek erakutsi dozkulako bide zuzenetik goazela, eta aurrera jarraitu behar dugule. Beraz, argi euki behar dugu, eta hemen ordezkatuta gauzen, ordezkari guztiok eta udaletako ordezkarizeri eskerrak emoten hasi nahi, baina Bizkaiko Foru Aldundia aipatu behar dugu hitzarmen honetako pieza klabetariko bat Bizkaiko Foru Aldundia beradalako eta horrek posible egiten dauelako. Nik uste dut bai instituzio guztizetatik, bai erakunde guztizetatik argi euki behar dugule eta argi daukagule gaztiek oraina eta etorkizune dizela. Eta kasu honetan gaztiek dizela Busturialdeko oraina eta Busturialdeko etorkizune. Zer esan gure dago horrek? Identifikatu behar dugu zela gaztiek arlo desberdinetan daukien beharrizanak, zertarako arlo desberdinetara bideratutako politika guztiek gaztien ikuspuntu hori integratuta eukin alizateko. Zereri buruz berbetan gauz? Zeharkakotasuneri buruz, transversalidadieri buruz. Gaztien politikak ez diez arlo batera mugatzen, gaztien politikak arlo eta beharrizan desberdinetara luzatu behar dugu zelako. Eta hori da gaurko hitzarmen honek be balizuen imitzen dauena. Esan dako moduen, gure lana hitzarmen honegaz izango da beharrizanak identifikatu, ekintza planak aurrera atara eta beharrizan horreri aurre egiteko iniziatibak martxan jartzie. Hori da gure konpromisue, hori da gaur hemen aurkezten dugunegaz berresten dugune. Enplegue, ekintzailetasune, emanzipazioe, parte hartzie, baina baita be, aprobetsatu gureko neuke aukerie, balizuen imitzeko beste foro batzutan, eskualde honetan, hainbat lanketa egiten gauzela, bestiek beste garapen ekonomikuegaz loturiko plan bat lantzen gagozala. Eta garapen ekonomikuegaz, gure eskualdeko garapen ekonomikuegaz lantzen ari garan plan horrek, eta gaur hemen aurkezten dugun gazte politika integralatarako hitzarmen honek lotura zuzen bat euki behar daugie. Gure gaztiek prestatu behar dugu zelako garapen ekonomiko horretako ardatz nagusizetariko bat izateko. Beraz, foro desberdinetako lanketiek bat egin behar dau, zertarako gure eskualdeko oraine eta etorkizune landuteko. Esan dut hasiera baten ezin neikela aipatu barik itxi ekimen honek edo hitzarmen honek aspektu azpimarragarri desberdinetako zela, ezta? Eta zeintzuti ez, lehenik eta behin gure gaztiek entzun ezagutu eta euren beharrizanari erantzun bet emotera datorren ekimen bat dela, gazte politika integralak landutera eroango gaitzuena, esan dako moduen arlo desberdinetan gaztien ikuspuntu txertatzera eroango gaitzuena, baina niri pertsonalki asko gustatzen jaz balizuen imitzie alkarlana eta konpromisue. Eta hitzarmen honek zeozer balizuen imitzen badauen edo erakusgai imitzen badauen da, hemen gagozen edo ordezkatzen dugu zen 18 udalen arteko alkarlana eta instituzio lokalan eta foru aldundizen arteko alkarlana. Alkarlana dalakon bermeriko biena proiektuek
efizientik izan daitezen, proiektuek bide honet izan daitezen, eta gaurko eta etorkizuneko politikak benetan egokizek izan daitezen. Beraz, hori guztize ordezkatzen dau hitzarmen honek, eta horregaitik plazer bat da gaur Bermion aurkezpen hau egin alizatie, hainbat ordezkarigaz, aldundizen presentzilegaz, eta hitzarmen honen kontekstuen. Beraz, eskerrak emon udal guztizei, eskerrak emon Bizkaiko Foru Aldundizeri, uste dut, badaukagula tresna bat lanien jarraitzeko, urtietan landu dugun tresna bat eta orain lantzen jarraituko dugune, ganera dotazio ekonomiko bat eta azpimarratu gureko neuke urte bireko hitzarmen honetan 222.000 eurotik gora eukiko dugu zela gazte politikatara bideratuteko eta gero beste ordezkari eta teknikari batzuk sakona azalduko dabe zeintzut izen ekimenak, baina uste dut azpimarragarria dela diru kopuru garrantzitsu bete eukiko dugule, bertatik 170 Bizkaiko Foru Aldundizegaz lortutako akordu edo lankidetza horretatik bideratzen da, eta gainontzeko 130 18 udalok inbitzen dugune, beraz, jarraitu daigun alkarlanien, jarraitu daigun gaztien politika integral eta transversal horrek sustatuten, eta enai gehiago luzetuko, eskerrak emon ordezkari guztizeri, eta aukera bikain bataku, eta orain arteko bidetik jarraitu dagun laitzen. Eta gehiago luzetu barik, Lourdes Gernikeko ordezkari jeri emongo dotzat berbie. Nik esan asko gehiago komentateko ari zen partetik, kizinak berak egin komenteu, nire euskeri batua ez da horren beste hona, nian sinekuan azizateko muguen, baina, esan dagoen, 2013 engu gaztedi beze busturealdia proiektu eta hori beze eskualdeko herri batzukin eta Bizkai Foruko aldoi. Gero egunien, 18 udaletxeek beze sinatu diez beze sartuteko, 2022ko, 2023 eurek ekimenarentzako. Genik Lumoko udala, proiektuen sistema eta eskerrik asko ez da, eman komunidadien lanien frutua eman gogun abera. Gure eskura dauen gazteri emanzipazioa da berdin lan garapena eta gu erren goz. Laguntzeko gaztieri pres gauz, entzuteko zure euren nesizidadiek eta emanzipazioa zanarko diak. Asi que, astu barik, Gernike beti ongo da euren partez. Proiektu guztizekin lotuteko, eta kexak edo ezer badauzen, edo, pues horixe, porque gehienak beltzen dut dia repasatzen dauela. Eskerrik asko dan hori. Egunon dan hori, Aldundi eskualdetako udal ordezkarizeri eta Berton Batusarien guztizori. Gaur Busturialdeko herri txikizen ordezkari modure, Ereinoko udal sinogotzi modure eta hitzarmen honetako herri txikizek batzen dabezan Urremendi landagarapen elkarteko lehendakari modure, Bizkaiko Foru Aldundizegaz gaztedi Busturialdea hitzarmen hau sinatziek herri txikizontzak dekon garrantzize aipatu nahiko nauke. Ez dire momentu errezak, inontzat, baina gaztientzak itxiago. Lan mundue, ikasketak, bideiatzeko aukerak, lagunarteko harremanak, azken baten eurek sortzeko behar da bezanak, pandemia hostien, danak hankaz gora joan diez. Beti entzun izen da gaztiek etorkizunei ezela, baina gaztiek momentu honetan gaur dire garrantzitzuek eta gero etorkizuneri aurre egiteko. Guk, baina gehien bat eurek, nahi daben gero hori eraikitzeko gaur emon beharriak ez beharrezko erremintak. Herri txikizetatik askotan urrun ikusten dabezan laguntasun eta biherri zen horrek asetzeko aukerak emoten jakizela argi ikusten dugu, gaztei Busturialdea proiektu honegaz. Urtie joan eta urtiek etorri, gero eta gazte gehiago hurbildu eta parte hartzen daben proiektu bat euren udalak eta Bizkaiak holan babestiek garrantzitsu edala deritzogu. Askotan, berba potoloz beteten jaku agoa, ekintzaietza, enplegu garritasuna, kompetentzizek, baina hori dana benetan jarri dugu gaztien eskure eta era errez baten proiektu honegaz eta hurrengo 2 urtietako be asmo bardinegaz gatoz. Batetik, gaztienari euren kabuz mundure urten behar daben momentu horretan, institutotik edo formakuntza profesionaletik eta unibertsitatera pausu horretan, gaur egun dauzen aukera erreal eta posible guztizek erakutsi nahi dotzaguez. Eskualde baten barrikuntza hor behazten dalako, geure gaztien formakuntzan.
Bestetik, gaztieri lan mundure hurbiltzeko aukera ezberdinek emotie bakotxak berak behar daben modure. Eskualdeko enpresetan praktikak eitzeko bekak izan leikez, prestakuntza zehatzau bat izan leike bertoko enpresa baten kontratazio konpromesuegaz, edota norbere enpresa propioa sortzen lagundu. Baina ideia lehiak eta bidez, baina gazte enpresak sortzeko laguntzak eman da. Aukerak eta erak asko die, gure gaztiek beste. Eta guzti honetan eskualdeko enpresak be eskertuko naukez. Eurek be, proiektu honetan sinisten joan direlako, eta eurek gabe ezin dalako egin. Eta hoize da guk Gaztedi Busturialdea proiektuen ikusten dugune. Gaztiek eurek zentru izen da, eurek urtez urte eskatzen joan direna sortzen joan garela, eta horrek eskualdieri be aberastasun bat emoten dotzola. 2012en, lehen aritzek esan da moduen, Bizkaiko Foru Aldundizen eskutik hitzarmen onera hasiera emon jakonetik eta ona, Bermio eta Gernikegaz batera hainbet herri txiki gara proiektu honetara batu garenok urremendin bateratutea. Gaztedi Busturialdea proiektu honeri gure herritarrentzat onurak ikusi dotzaguzen udalak gehitzen joan gara eta urten be batu jakuz, bai musike, bai erregoitxi eta bai elantxobe. Ongi etorri zedanari. Azkenengoz, berriro eskertu Bizkaiko Foru Aldundiari, barriro be proiektu honetan sinisten eta jarraipena emoteko aukera luzetziarren. 2 urteko hitzarmen hau sinatuz. Bizkaia gaztiek 2030 Busturialdeko gaztiek azbe eingo duguleko. Eskerrik asko dan hori, ona hurbildu zarien udaletxietako ordezkari guztizeri, Aldundizeri eta bai Gernike eta bai Bermioko udaletxieri. Eskerrik asko dan hori. Eskerrik asko dan hori, eta, bueno, badakizu esa pasatzen da, azkenengo berbaitzen dagoenak ja danadako esan da, así que errezen euretzako. Bueno, sarri askotan esan da eskerrak Aldundizeri eta nik Aldundizen izenien, emon bidotez eskerrak eskualde honetako udalerri guztizoi, hasikeratik 2013 urtearetatik proiektu honetan sinistu dozuelako, ze ez da ohiko gauze bat erakunde arteko lana itzi, sarri askotan politiken gauze txarrasko entzuten doguz, bai batzuten adostasunetara llegateko kapazidadie badaku, udalerri diferentiek eta alderdi politiko diferentiek eta esan bidot gazteria politiketan eredugarri sekari zela, ze adostasun horrek, adostasun zabal horrek aspaldidanik jorratuten gabiltzez eta emaitzak lortzen eta Gaztedi Bizkaia, Gaztedi Busturialdea horren eredude. Guretzako pozgarri ze da, pandemizen hostien, agerrek esan dauen hostien, esan dauen moduen, hitzarmen honen martxie berreskuratutie. Intzarrak batute, batasunek intzarra emoten dauelakon, eta guk uste dugulako gure obligazio dela lurraldeko gaztientzako, kasu honetan Urdaibai Busturialdeako gaztientzako aukerak sortuten lagundutie. Eta horretarako da Gaztedi Busturialdea eta horretarako da Gaztedi Bizkaia. Politika integralak sortuteko, lehen aritzek aipatu dau, politika transversalatiez, necesidade diferentiei erantzuten deutzien politikak, enpleagarritasune, aizialdize, kulturie, formazioe, eta integralatiez, maile diferentitako administrazioek eta erakundiek integraten dauzien politikak. Gazte politikak integralak esan bidiez, erakunde arteko alkarlana behar eskudalako gaztien nezesidadiek ez dizelako erakunde batzun eskumen barrokue bakarrik, eta beste alde batetik, ezinbestek udalako aukera sortuteko, sektor pribaue eta publikue integraten eta batuten ahalbidetuten dauen foruek sortutie. Eta Gaztedi Bizkaia horretarako da. Ze gaztiek, euren bizigarapena hitzeko, prestakuntza proiektuek edo laneratze proiektuek garatu alizateko eskualdeko enpresan behar izan adakoie, eta garapen ekonomikoko estrategizek lagundu itzen dau, eskualdeko enpresak diez, eskualdeko gaztiei, enplegue, emoten edo enplegue sorteteko kapazidadie dakoienak. Eta era berien, ekintzaietza sustatutie, gaztiek eurepe enpresa sortuteko kapazidadie ez daizien galdun, ze enplegue sortuteko enpresa izuepe bai sortu bidiez, horretarako gaztetarik ekintzaietza kulturie sustatu bide, eta horretarako be, foro honek ezinbestekutiez. Orduen, eskerrik asko, bizin hori okin zuielakon udalerri guztizoi, txikizena handi, eskuzabalak esan zarielakon, marka propizutatik arantzau, eskualde modure, talde modure funtzionaten
ibiltzeko alegine itziarren, eta esan, gu hotela bebai eskerrak emon lantalde teknikuri. Beti astueti ez eta ezinbesteko ardatza diez. Ainoa, Iñaki eta Gurende, bertoko gazte teknikarizek eta zelan ez Bizkaiko Foru Aldundiko gazte teknikarizek bebai, Baskanien, baporronen motorra euretizelakon. Espalitzeke egunerokotasunin egongo eta gaztiek bentanil hori espaleuke eukiko gatz izango leitzeke aukera horrek sortutie. Esan, helburue Gaztedi Bizkaia gaz esan dela beti oreka bat sustatutie. Kapazidadiek batunde, edozein jarritzen biziten gazte batek, Bizkaiko gazte batek, aukera bardineko kitzie. Bardintze bazara, herritxiki bateko bizilagune, edo hiriburu bateko bizilagune. Gure asmue eta helburue da, Bizkaize gaztientzako lurralde bat esatie, aukeraz beteriko lurralde bat esatie, eta horretarako eskualde bakotza izan bide, aukeraz beteriko eskualdie, eta horretara zuzendute dau Gaztedi Bizkaia. Proiektuen zehetasunek, Ainoak, Iñakik eta Gurendek emongozkuie, bai beste behin benetan, eskerrik asko zeuei, eta esan Busturialdeko gaztiei, Urdaibaiko gaztiei, Urdaibaiek, etorkizun betokitzeko, lehen esan dagoen moduen, gaur bituzela gazte horrek. Eta gaur, dakoiela aukerak eta probetxateko. Eta Lurdesek esan dagoen moduen, guamen gagoz laguntzeko eta laguntzeko barrerak apurtu behar dabez. Eta ez da behuki behar, ez komplejorik, ez beldurrik, herri administrazioetara ailegateko. Ze herri administrazioetauz bide lagun izateko. Eskuzabaltasunez, parte hartzia hitzetuten da sarri askotan, bai parte hartzeko egon bidiez. Parte hartzeko espazizuek, bai parte hartzeko borondati bebai. Eta gaztiei, Bizkaiko gaztiei, Busturialdeko gaztiei, Urdaibaiko gaztiei deitzen dotzegu, aktiboak izan daitezen, Busturialdea Urdaibai eraikitzeko, aktibeteko, eta Bizkaiz eta Euskal Herrize aktibeteko. Eskerrik asko. Bueno, aurkezpenak egin ostien guk apurtzue eta Ainoak Gurendek eta neuk, teknikari moduen azaldukuz aurten, 2022 urte honetan, martxan emingo dugu zen, eta martxan emingo dugu zen ekintzek, ja zehaztuko dugu apurtzuet gehiago. Emantzipazio arluen, enplegu eta ekintzailetza arluen, hau izango likide importantiena aurten bebai, badaku Busturialdeko 9. enpresa ideia lehiaketie. 9 urte diez ja, martxan emin gendunetik, pilo bat gazte pasa diez lehiaketa honetatik, zagi asko mandoguz, bai zagizetatik aparte bebai, haitzetuteku da, beste hainbat enpresa martxan mindizela, naiz eta zagirik ez hartu. Irailien emingo dugu martxan, enpresa ideia lehiaketa hau, eta aurreko urteetako moduen zagizekongo diez, lehenengo kuntzako, bigarren kuntzako, eta bebai akzesit edo zagi berezi bat emongo dugu aurten bebai, eta informazio guztize Gaztedi Busturialdeako sare sozialetan eta webgunean eukiko dugu, izan be, hau da, igaietek horre eukiko dugun, ekintza importantiena edo nakusizena. Egunon. Bueno, eta urrengo programa azalduko duguna laburki, arlo honetan da Gaztedi Busturialdea bekak 2022. Beka honekin, Gaztedi Busturialdea bekakin hasi ginen 2012 urtean, eta ordundik aurrera oso ezaguna eginda gure eskualdean. Torten jakuz, bai gaztiek eta bai enpresak, asko eta asko. 50 bekadun baino gehiago eukidoguz, eta esan aldogu, 50% gora enpresetan geratzen direla. Hori zergatik da, geupe bai lehentasune moten dozagulako, ez dira moten bekak edo zelan eta edo nori ez lehentasuna tira, aukera eukitzea gazte horrek, praktikaldi hori, beka hori amaitzean enpresan geratzeko. Aukera hori behintzat aurre ikusita eukitzea. Eta gero gaztiape bai, nahi izatea hortzen geratu. Horrek dira lehentasunak eta horrek emoten dutzo kalidadea programari. Ederto, eta hirugarrenez, enplegu egaz jarraitzeko auton, martxan jarri barri dugun beste programa bate aurkeztera nahi etxue, eta Busturialdien gazte enpresak sortu eta sendotzeko laguntzak emango dugu auton. 8 laguntza emango dire, 2.500 euroko laguntzak, 8, 2021 urtien,
gaztiek sortu dabezan enpresari. Nire esan, pasan urtien sortu diren gazte enpresari aurtongoan emongoiak ez bai, hasiera horretan laguntzeko edo behintzat ja finkatzen joateko sortzi laguntza. Lehenengoz eskainiko dugu laguntza horrek aurton, apur bat, Iñakik eta Gurendek esan dabena, ideialeaketan bekatan egon, ideialeaketan egon diren horreri, borobiltasun bat emoteko programa guztizek. Segiten du bai emantzipazioen, bai kasu honetan hezkuntza eta prestakuntzan, justo bideon ikusten gauz, emondoguzen aurreko urtietan emondoguzen prestakuntzak, aurten prestakuntza barri bi emongo duguz, de hecho bat emondadaku, laster Ainoak eta Gurendek azalduka dauena, bai egaien bebai, martxan miniko dugu, kontutan gokintzen on gauzen, urdei baien, Busturialdien, surf formakuntza bat martxan miniko dugu. Surf irakasle ikastaro modoratu bat esango da, eta lehenengoko bidarrez, Bizkaizen euskeraz emongo dana. Hau be, gaietik aurrera dinoko moduen, eta kokatuten du bebai, 2024 urtetik aurrera, surf kirol olimpiku izango dalakon. Orduen hor eskatuko dizia titulazioek okitzie irakasle moduen biarritzeko. Eskualdien dauen surf kulturie kontutan dokintze, pentsa dugu hau martxan imitzie, eta dinogulez, igaietik aurrera martxan ingo da, eta eskualdeko 20 gaztek izango daude parte hartu, eta kontratazio konpromiso bat eukiko dauen ikastago bat, formakuntza bat izango da. Eta eskualdien formakuntza eta enpresakaz loturiegaz jarraitzeko, apirilen beste formakuntza bat egin genuen, eskualdeko enpresa bategaz, 10 gaztek parte hartu ebena, eta turismo aktiboko prestakuntzako formakuntza bat izan zen. Lehenengo aldizin ja eskualdien, 10 gaztek hartu eben parte eta 6 lanien dauz. Konpromesu hori euki gendun eskualdeko enpresa ezberdinekaz, eta marretik 6 laborduko lanien dau. Apirilen 25 eta 29 egin zen formakuntza bat da, 25 ordukoa, euskeraz, eta eskualdeko 10 gaztek parte hartu eben, eta 6 laborduko lanien dauz. Aurton hasi gara era horretan formakuntzak eskaintzen, kontratazioerako konpromesu bategaz, eta lehenengoa guztiz ondo urten dugu, así que... Bueno, eta aurten martxan ipiniko duen beste jarduera bat, ikasketak hautatzeko orientazio eta aholkularitza zerbitzua izango da, ikasle baitza gurasoentzako. Beharrezan hau somatu dugu geure zerbitzuetan. Ze gaitxkain bat gazte datoz gure gana aholkularitza eskatuten, suposatzen dugu informazio guztizia dagoela hortik. Bueno, gauza berrizak urteten dagoz, eta ikusten dugu, euren ibilbidea ez daukela argi eta nahiko beranduitzen jakiela. Orduan, ikastetxe guztietan, Busturialdeako ikastetxeetan, nahi publiko, nahi pribatuetan, DBH laugarren mailan dagozenean, hasiko gu, olako prestakuntza jarduera batzuk egingo duguz, orientazioa emateko eurari zei bilbide jarraitzu. Gauza barri asko bai dauz ikasketa munduan, eta igual ez gara behar bezala enteraten edo ez dakigun nun aurkitu informazio hori. Horre lagunduko zelakoan, irailean ipiniko guz martxan, bai ikastetxetan izan duten modura, eta bai gero zabalik engo guz barriro beste olako jarduera batzuk gurasoentzako, Gernikan eta Bermeon. Hori irailetik aurrera izango da. Eta baitzuteko esan zabalkundien parte importante bat ala gure webgunie, gaztedibusturialdea.eus web horrize, eta bertotik zabalduten dule informazio guztize, izen emotiek bertotik gestinaten duz, eta gaur egun bizikadean momentuen modu oso erreza eta gine dala gaztiekaz hartu monetan pareteko, sare sozialetan bebai bagauz, Instagramen, Twitterran eta Facebooken, eta azkanien dinotelez modu oso azkarra eta zuzena eskualdeko gaztiekaz zuzenien pareteko. Eskerrik asko.